Zeratik ez emakume bat? Emakume bat? Bada, garaia. Emakumea puztu horietan egon gaitezen. Bai. Zei? Ni. Zu? Biroan ahaz egia zegok. Aiek tiro gota baino lehen kabian eskutatu beharko uke. Kabian? Alkatzen zautze lehardek. Eskerrik asko. Artzaztu lasai, Manuisa. Zuk ez dezaz, harin behar. Bago, ez da, gure kompetentzia. Eta zein kompetentzia daba? Martinora. Martin! Bai! Gauza dauden bezala jarraitzea nahi diagun besterik ez. Ze nahi duzuk? Benezuela bezala bukatzea? Hemen ez gaitu inok ikusten baitea. Kendu arropa. Earki aldatu zen bizitzen patizio. Lehen emazta egiten zuena, oainik egin behar. Eta behar egiten ziena, Andreak? Zite zu hemen. Zure egin utzi behar ditut. Neregin? Jos! Diaz! Ea noiz ikasten ez duen gizonek, emakumen erabakiak errespetatzen. Patricio Suetze, añor. Maria Luisa del Kate. Ez titula berrez ikusi nahi. Puntakume horiek! Agur, etxe beste. Zer gertatzea? Hemendik aurrea, gauzak nire modura ingoia.